Eta ikastaro horren helburua komunikazio ariketa batean irizpide objektiboak lortzea da. Ikastaroa nire esperientzia profesionalean dago oinarrituta, ondorioa da. Helburu horretarako ikusiko ditugu zeintzuk dira nagusiki baldintzak eta baliabideak. Baldintzen artean ikusiko ditugu nori zer eta zelan. Ari horretatik ikusiko ditugunak dira brandinga, mezuaren ezaugarriak, mezu ukigaiak eta ukigaitzak, azpimezu emozionalak, informazioaren hierarkia eta orokorrean diseinu lanetan sartu horretik eman behar bide urratsak. Baliabideen artetik ikusiko ditugu bereziki diseinu grafikoen tresnak, mezuak konpontzeko eta mezuak jorratzeko. Noritako ikastaroa zuzenduta, bere orokor batean komunikazioan jantzita ez dagoenentzat, baina bere jardueran komunikazio materialak ikustu behar duenentzat. Hor gaude edozein erakundetako teknikariak edo arduradunak edo enpresa txiki ertainetan barruan marketing edo komunikazio taldeak ez dituztenak eta horrelako materialak sortu behar dituztenak edo baita kanpo diseinu enpresekin lan egin behar dute. Aurtengo leloa elkarrekin da. Eta niretzat elkar ekintza hori UEUko filosofiaren bihotzean egon da beti. Gertatzen dena da bakarrik aurten mezu hori azaleratu egin dela. Lau dira, ariketa honetan dauzkagun helburuak. Bata, pertsonei zuzendutako ekimena da, eta hori erakutsi behar da. Bigarrena, jakina UEUren nortasuna eta baloreak aporga edatu behar ziren. Hirugarrena, zelan ez, irudia erakargarria eta gogoangarria izan behar da. Ikastaroen zera edatuz. Eta laugarrena, eta zorretxik garrantzi gutxienekoa, sistema bat garatu behar genuen. Ez bakarrik irudi bakarra edo kartel bakarra. Diseinuaren aldetik, mezu zuena nahi genuen lortu. Eta mezu zuena lortzeko gailu errefortu simpleak. Hori hobidea. Kasu honetan, lau dira dauzkagun gailu grafiko horiek. Alde batetik, pertsona baten silueta, hori da hemen ateratzen den ezaugarri nagusia. Gero, kolorezko fondoa. Eta kolore hori UEUren estiloaren barne eta hori. Hirugarren ezaugarria da argazkia. Argazkia siluetaren dagoen. Argazkia siluetaren dagoen. Argazki horrek bereiztasun bat dauka, da zenitatea da, gutxikatuta. Horrek teknikoki laguntzen digu silueta indartzen, ez dagoelako lehiarik bien artean. Eta beste aldetik, edukiaren aldetik, uzten digu jendeak bere jardueran beste ikustea. Joku horrek badator bat gure lehen horrekin, elkarrekin, nolabideko kontua da, erakundea, pertsona. Laugarren ezaugarria da konposaketa eta tipografiaren aukeraketa eta baina horiek kolorea bezala guren estiloan.